Abuztuaren 10ean larunbata Erdi Aroan murgilduz, enkarterrietatik iritsiko da Burdina Urdazubira. Artisauak egun guztian zehar, haur jolasak, zikiroa. Abuztuaren 10ean larunbata Urdazubin, Burdin eguna. Arratsaldeon, esan bezala gaurko elkarrizketatuak eta dauzkagu gurekin, Sandra eta Jokin dira, Kabat Euskal Herriko Federazioko kideak dira eta kiroleni buruz hitz egitera datoz eta dauzkaten erronkei buruz. Arratsaldeon bikote, zer moduz? Arratsaldeon. Eskatu urduri igual? Pixka bai, ni behintzat bai. Bueno, lasai zen, entzobestuko garazo eta kizuten gaiei buruz eta batez ere, irturezarete, zuen taldea ezagutzera eta ingoenitza egitera, ezta? Konta iguzu pixka bat, Kabat kirola zertan datzan, beste kirol baten antza dauka edo nendinoakoak konta iguzu, Sandra? Bale, bueno, Kabat modalitatea kickboxingen antzekoa da, baina ezberdintasuna izango litzateke belaunak baita erabiltzen direla, eta gero beste kolpe batzuk daude, baina batez ere belaunarekin erabiltzen dela baita ere. Eta zenbat urte dara matzazu zuko adibidez praktikatzen? Duela 4 urte edo hasi nintzen, eta lehenengo urtean bakarrik entrenatzen aritu nintzen, eta gero ja bigarren urtetik aurrera konpetitzen hasi nintzen, eta orain arte baino 4 urte. Eta orain arte zer moduz esperientzia? Oso gustora, bai. Eta zu Jokin adibidez, zenbat urtera matzazu kirolonetan? Kirola praktikatzen nahiko urte, eta proiektu honekin proiektu berri bat da, orduan pare bat urte ez geha jaitzen. Kabataz izan 80 hamarkadan, Japonian, tipo batek asmatu zuen, eta orain geroz eta gehiago gure lurraldean edo moda bezala ari da behintzat. Eta handik aurrera guk nahi duguna da pixka bat kirol hori euskeraz praktikatu eta euskera ere mundura zabaldu kirolaren bidez. Adibidez, iaz zehazki Euskal Herriko Federazioak munduko txapelketan parte hartzea izan zuen aukera, ezta? Bai, badago munduko federazio batek herrialde bezala onartzen gaitu eta gonbidatu ziguten urrian Rigara jutea. Esan bezala azten nahi geha, orduan oraindik ez daukagu diru laguntzarik eta bat, eta 3 partaide, 3 mutil bidali genitun, eta pare bat nomina ateratzien, eta azkenean esperientzia polita izan zen, eta gure helburua ere hori da, euskal kultura, euskal hizkuntza eta euskal kirolan egiten ditun gure kasuan Kabatekin munduari zabaltzea edo ezaguten ematea. Bertan igual ezagutu izan zenuten norbait Euskal Herriko Euskal Herria ezagutzen zuena edo selekzioa zehazki ezagutzen zuena? Ez gehiegi, ezta? Baina hor dago ere baita ere kuriositatea eta azkenean aurkezten zea, herrialde bezala jutezea, zure herrialdea ere aurkezten duzu, eta zure kultura eta zure nortasunak eta han ikustea badago. Noski. Aurten nesken taldea joan nahi zauzute edo bilaili nahi duzute txapelketara, ezta? Bai. Bilketa bat egin genuen, gainera oso polita izan zen zatik. Guk ere ez genuen planteatu konpetizio bat bezala. Egin genuen nesken antzeko bat, gurekin dauden klubak gonbidatu genituen, klubo horietako neska nahi zutenak, etorri zitezkeen, eta niri asko gustatu zitzaidan nesken harrera eta nesken erantzuna. Hau kirola askotan esaten nua, mutilen kirola da, gure aldameneko klubetan igual 150 neskak dira. Eta beti
neskak ez dakit gehiago eskertzen dute, mutilek baino gehiago eskertzen dute, eta egun hau konkretuki nire uste oso polita izan zen, berak bere ikuspegia edukiko du, eta esperientzi bezala. Ni egia esan egun hori berak zuk esatezun moduan bizi nuen baita, izan zen oso berezia, neska asko joan ginen, eta izan zen entrenamendu moduko bat, baino guztiak elkarrekin, eta aipatuen harrera hon hori baita nabari zen giroan, eta egia esan nahiko oso egun polita esan zen. Zehazmeatz, zenbat neska joan nahi duzute edo jotean nahiko zenukete munduko txapelketara orkestera? Lau neska bat, bai. Gustatuko litzaiguke askoz gehiago, baina azkenean pisuen arauera jutegea, pisu asko daude, baina eske gure kapazitatea eta asko kostata laudia. Azkenean ordaindu behar dituzu hotelak, abioiak, dietak, dena ordaindu behar da. Orduan, juten dana kondizio batzutan joan behar da, kondizio batzutan. Orduan, pentsatze dugu lau aurten ondo jungo diala. Kondizioak aipatu dituzu eta txapelketara jotea izateko diru laguntza kanpaina bat esi duzute, jendeak ere kolaboratzeko, diru eskaintzeko, eta bete ere Euskal Herriko Federazioa bertan egoteko, ezta? Claro. Azkenean, momentuz, hasten nahi geha, ez geha ezagunak, hasierak ez dira errasak, gaizki dago esatea, baina gure poltsikotik jarri dugu dirua. Eta, azkenean instituzioen laguntza, Euskal Gobernuaren laguntza, kirolarientzat laguntza, enpresen laguntza behar dugu. Zerbait hasi geha jasotzen, lagun batek dauka aratzerretegia adibidez, horre jarri dute. Zabaleta nahiak adibidez, nahiko ezaguna dira, horregatik aipatzen ditut. Ikastolaren bat, enpresaren bat, eta azkenean hori behar dugu, finantzatzea behar dugu. Eta gutxinaka lortuko izen dute, zuretzat adibidez Andrea, zer suposatuko luke munduko txapelketan parte hartzea? Niretzat aukera ikaragarri bat da, esperientzialdetik ere kirol honetan hasten jarraitzeko eta esperientzialdetik ikaragarria da. Munduko txapelketatera jutea, imaginasak izun bezala, gauza oso handia da. Eta gero baita Euskal Herria ordezkatzeko aukera ematea eta oso polita eta berezia da, batez ere berezia esango nuke. Ikaragarria izango litzateke bai. Pixkat ere, komentutu nahiko nuke, kirol ezaguna den arren, munduko txapelketa egiterako, azken filan ezaguna den kirola izan behar da. Hala ere, beste kirolekin konparatuz, ikusten duzue desberdintasunak dauz dela, bai diru laguntzen kontuan, bai laguntzak ekonomikoak edo eta estadioak eta... Bai, kirola azkenean, kirola hau beti erlazionatzen da violentziarekin edo, ez? Azkenean, kirola hau oso kirol garbia da, berak burruka egiten du pertsona batekin, eta bukatzen dutenean lehenengo gauza da, besarkada bat. Askotan ere, konpetizioaren ondoren, dutxatuta bar, eta gero zerbait hartzea juten geha deno batea. Hau kirol bat da, kirol garbi bat da, kontaktukoa da, bai. Azkenean kirola egiten dezunean, kirola egitea oso ondo dago, baina konpetitzen dezunean, irabazi nahi duzu. Zerbait normala da, eta baino beti errespetuz. Beti errespetuz. Nire ustez oso kirol, ez dakit nola esan, garbia da. Bera harrinean egoten da, berak esango dizu zer sentitzen dezun, baino... Igual hitz batekin definitu beharko banuke, humila esango nuke. Azkenean zu konpetitzen zaudenean eta borrokan zaudenean, azkenean bai borrokan zaude, konpetitzen zaude, baino gero beti dago humiltasun puntu hori
Naiz eta beste pertsona zure aurkaria esan edo, Jokinek esan duena, borroka ondoren lehenengo gauza bion arteko besarkada bat da, eta azkenean bai, humila esango nuke. Humila eta errespeta dago beti, azkenean zu irabazle izan zaitezke, bai, galduta gero, baita ere azkenean ikasten duzu. Eta aurrean daukazun pertsona bada, eskertzen diozu, berarekin ikasi dezulako, galdu arren. Osongi. Eta adibidez, Sandra, ikusten duzu edo sumatu izan duzu kiroletan gizon eta emakumeen arteko desberdintasunak egon direla? Nik uste dut desberdintasunak beti egon direla, baina bai orain neska asko daudela, bai entrenatzen, konpetitzen igual esain beste, baina entrenatzen behintzat neska asko daude. Eta bai, diferentziak daude, bai, baina nik uste gero eta gutxiago nabaritzen dela, entrenamenduetan eta... Eta publikoak nola ikusten duzu neskentzako tratua, adibidez? Harreraren aldetik edo, nik ez dut diferentziak horrela sumatu egia esan, nire aldetik behintzat ez. Hori oso albiste hona da, ezta? Bai. Bueno, hori da normala, esan nahi dut. Azkenean kirolaria dira, neskak edo mutila kirolaria dira. Guretzat denak berdina dira. Adibidez oain gutxi gora bera gure kirol erakunde honetan edo uste gutxi gora bera da 40% neska dira. Konpetitzen gutxio daude. Hori egia da, baina, bueno, pixkanaka animatzen ari dira, hori beraiek hautatzen dute, ez dugu ezer esaten, beraiek igo nahi dute, igotze dira. Eta, bueno, horrela gabiltza. Eta bezket igual, elkarrizketaria maiera emateagatik, munduko txapelketaz geroztik beste proiektuetan parte hartzea animatuko zarete edo animatzera esan dizute? Bai, bueno, hain ari gara, hasieran gaude, orduan gauza askotan gaude, asoziazio bezala hasi ginean, Jon Redondorekin egon ondoren, orain Kirol Elkartea gea. Kirol Elkarte bezala orain ari gera, behiratzen ari gera, guk azkenean Euskalduna gea. Nahi ditugu, 7 lurraldeentzako lizentzi bat atera. Hortan lanian ari gea, seguruekin hitz egiten eta horrelakoak. Azkenean, ez da gauza politiko bat, baina guretzat Euskalduna dena gea. Eta diasporakoak baita ere, sartzen ditugu, onartuak dira. Hori izango litzateke orain gertuen daukagun proposamena, munduko txapelketara jutea, gure lizentzi propioa ateratzea, eta gero ere atzo gertatu zitzaigun gauza bat, ari gera baita ere Kauno Japan edo Kabat Japan markantzeko bada, eta beraiekin elkarrizketetan ari gera, igual Euskal Herrialdean munduko txapelketa bat ere gustatuko litzaiguke antolatzea. Eta bestalde atzo dei bat eduki dugu, eta hortan gaur lanian norbait egongo da hortan, Europa mailan eskaini digute txapelketa bat antolatzea. Orduan hortarako behar dugu udaletxeren bat proiektuan sartzea, zergatik diru asko da, instalazioa jartzeko, dirua emateko, hitz egiten ari gara adibidez, gutxienez 300 pertsona etorriko liratekeela konpetitzera. Horiez aparte, bere familiarrak, jendea mugitzen duzu. Orduan hortarako guk esperientzia badaukagu, gure kluben artean badago jendea horrelakoak antolatzen esperientzia daukatena, orduan gaitasuna badaukagu, baino behar dugu udaletxeen edo norbaiten laguntza ekonomikoa
eta infrastrukturak egiteko. Ba, Mikote, mila esker hona etortzeagatik, espero dugu dena ondo ateratzera, bertan parte hartzea, irabaztea batez ere, eta zorte hona dizuegu, proiektu honetan. Ba, mila esker zuei, arretagatik. Eta bueno, mundu guztia animatzeu, kaba eta kirol lasai hau praktikatzea. Eskerrik asko. Zuei, mila esker.